Ongi etorriak hemen saiora, amatasunak, gurasotasunak, feminismotik hitz egiteko plaza, edo plazatxoa, hobeto esan da. Eta gaurkoan, aita batekin, egongo gara eta konpartituko dugu hausnarketa, ongi etorri, Gari? Ni esker. Mirenek azalduko dugu pixkat hobeto, kokatuko dut pixkat nondik aritu nahi dugun gaur. Bai, ordaindutako lana eta zaintzaren arteko bateragarritasun hori, edo be esan da batera ezintasun hori, ez? Kontiliazio famatu horretaz hitz egiten dugunean, familia askoren eguneroko arazo bat izaten da. Baina zama hori, inkesta ezberdinen arabera ez, oraindik ere emakumeen gain dago batik bat, inkesta ezberdinek azaleratzen dituzten datuen arabera, adibidez 2021 garren urtean, zaintzagatik lanaldian murrizteko egontzien eskaren 95%, emakumezkoena izan zen, eta eszedentziakin antzeko zerbait gertatzen da, inkluso datu ustot handiagoa dela. Bai. Baina gaur, hemen dugun gonbidatuak, Garik, datu horien atzean ezkutatzen den salbuespenetako bat dela esan dezakegu, eta gizonezkoa aita, eta berak hartu izan du, urte batzu ez, zure aurraren zaintza lanetarako murrizketa hori. Ohikoa edo izan beharko lukeen albistea, oraindik ez da, eta, pixkat guzti hortaz aritzeko edo, hemen zade Gari, ongi etorri. Ni esker. Zagit, denei galetzen gonbidatu guztiei, lehenik eta behin, nola aurkeztuko zenukeen zure burua hemen, edo, igual zehatzago edo nola definituko zenuke zure bizipenetik aitatasuna, edo... Ez sobera erreza. Kostatu zaite ni alabarekin nolako harreman estu berezi hori izatea. Honein 6 urte ditu, eta egia esan hirukote horretan, zaila egin zait. Ez da, bere amarekin duen harreman estu hori normala den moduan, oso polita izan da, baina sartzearena nire burua hor, edo kokatzearena, egia esan kostatu izan zait, naiz eta oso presente egon, eta nire esfortzu guztia jarri horretan, baina egia da, kostatu izan zain dela, naiz eta ere oso kontziente izan gertatuko zela. Hezkuntza munduan aritzen naiz lanean, eta justo 0-3ko aurrekin nago lanean, eta beti aldarrikatu dut ere, beste horren, ez zango aita, zen izan daiteke beste horren papera, ez? Zenen, ere zailtasunak ditu, zen dut, paper guztiek dute zailtasuna, eta bago bigarren paper hori edo bigarren plano batean gelditzen den pertsona horrek duen funtzioa, bizipenak sentitzen duena, eta hori guztia, emozioak, mugitzen diren emozio guztiak kudeatzea ez da erreza. Eta ni oso kontziente nintzen gertatuko zera, baina gauza bat da, razionalki uste duzuna, eta gero gauza batzu bakoitzari bere bizipenetatik sentitzen duena, ez? Bakoitza dugu gure historia, eta egia zen, orain da momentuan non burua teatzen ari duan alaba 6 urte dituenean, ez? Baina, orduan bereziki gogorreztuzu igual lehenengo adintarte hori edo niniagoak diren fase hori, eta esatu duzu gaina zu bazen ja heldu zinela alerta batekin, ez? Aita izan aurretik bazenion ja pixka bat beldurra nola bizituko zenuen prozesu hori edo? Bai, egia esan, banekien, lana handia egin behar dela, hor presentzia behar dela, eta esfortzuak egin behar dela, atxikimendu hori ongi egiteko, ez? Eta sentitzearena, bigarren plano batean zaudela beti, eta zure alabak esatean, ez eta gero, seme alabek hitz egiten dutela, eta igual ez dela, zan dut ez dugula bere hitz konkretuei jaramon egin behar zehazki, ez? Baina pertsona gara, eta mintzen gara ere bai, ez?
Baina bai, banekien, desde luego lehenengo bi urteetan adibidez, gure kasuan, gure etxean amarekin egon zen eszedentziaz, eta gero urrengo urteak nik murrizketak hartu ditut. Eta nik hartu dut ardura gehiago, ez? 2 urtetatik 6 urtetara. Orduan, uste nuen 2 urtetatik 6 urterako egon naizen horrek izango zituela, igual, ondorio azkarrago batzuk. Fruituak, ez? Baina ala ere, desde luego, gaur egun, galetzen badiozu, ama da lehenengoa, hori horrela da, ez? Hor gabiltza, zen dute, nik argi daukat asko maite dola nire alaba, eta hor egon bar naizela, baina, askotan, gogorra egiten da ere jakitea, zuzadela bigarren plater bat bezala, ez? Eta zeintzuk izan ziren zaintza aukeratzeko arrazoiak, zure kasuan? Gure kasuan, lehenengo 2 urteak amarekin egon zen, edozkitzearekin ere zegoelako, eta egon zelako denbora gehiagoz, baina, nik ere nahi nuelako, nahi nuelako eta ahal nuelako ere bai, egia da aukerak izan ditugula, eta gure kasuan gainera oso parekoa gara gauza gehienetan, orduan, parekotasun horretan, erabaki genuen nik izatea murrizketa hartuko zuena. Aipatzen zenun igual ere kontzientzia punto hortatik, ez? Osa, bizkalde igual lantzeari begira txikimendu hori edo lotura... Bai, nik guretzat garrantzitsua zen nire papera hor egotea, nire bikotearen ere bai. Zen edutu, argi geneukan eta gero berak ere, eman zituen 2 urte oso sartuta, eta ere berak, nahi zuen, ez? Orain neko nuke horrela izatea, eta nik ere bai, orduan, alde horretatik oso errez egin zitzaigune erabakitzea. Gure autua zen alabarekin ahalik eta gehien egotea, eta gara privilegiatu batzuk, hori horrela da, aukeratzeko aukera izan dugula. Eta erabaki horren aurrean, ze jarrera topatu zenituen inguruan? Normaltasuna, Harridura. Gure inguruan ez. Egia esan nahiko ohikoa, ezakit ohikoa, baina bai normaltasun bat eratzen dira. Desde luego inork ez zitezan, eta nolatan hartu zuzuk eta ez zure bikotea, ez dut inoiz olako komentariorik jaso, eta egia esan ez nahi sentitu inoiz, ezakit, ez dut izan komentariorik. Orduan alde horretatik, hori, gara 100%, baina igual justo topatzen ari naiz 100% horrekin, ezakit. Zan nire ingurua azkena, ez da kasualitatearen horrekin elkartzen zaren, ez. Bizi garen testu inguru honetan, normaltasun oso sartzen da, eta gero eta gehiago. Esan nahi dute, baina, oraindik ere, gutxi da, argi dago. Los hinchak ez da, ez? Ze ondo, ze eta ona. Hori igual, baina igual ez, eta nola esan, baina alde horretatik igual bateon bat bai igual izan dela, ez? Ez txoioa, ez? Izatea gari bezalako bat ondoan, olako bat, nizbait, baina, zen nahi dute, bai igual egon daitekla ez gehiagi, ez? Egia esan, igual jatorra nahi zelako, zen nahi dut gehiagoa. Eta ez dut amonarik ez da ere, orduan, ez, baina alde horretatik... Ez zure ingurunean, ez? Baina ez bai gertatu da, bizilagunak, suerte tienes, ez? Ez, hori esan nire bikoteari ez diote zan. Orduan, bai esatu duzu, zure ingurune hurbilan, zenitula igual, lehenagotik erreferenteak ez, aitak igual, zaintalan hori bere gain hartuak edo horrelako adibiderik. Murrizketak edo igual langabezian egon eta ez bilatu lana egoteko eta olako gauzak bai ditugula inguruan. Egia esan, ja murrizketak, pentsatu beharko nuke, egia esan, orain ez zaitateratzen, egia esan ezakit. Baina bai, igual ezentzia gutxiago, zen jendea igual ezentziarena da maia murrizketarena murrizketarena bai ditugula inguruan emakume zein gizonak egin izan dutela. Eta ez da, hor inguruan ez da komentario gehiagirik nik ez dutentzun. Ez alde batean ez da bestean, ez da ere egia zan.
Bueno, eta zorionekoa duzu nukleo edo burbuia, gizarteko burbuia hortatik aratago, ez dakit bestelako, osea, pues, Zitzaile bezala, bai, edo duzun iruditegian, edo zer ikusten duzun, pues hori ez, igual zure gertuko esatuzuna, ez da kasualidadea, segurazki olako jende izaten nire ingurunea, edo nire lagunak, ez? Baina ikusten duzuna igual bari zure lanagatik, edo ikusten izan duguna pelikuletan, liburuetan, eta bar, uste duzu, zuk bizitu duzuna aitatasun eredua representatua dagoela? Ba, ostoren, honen, hitz zenuten bitartean, nik lan egiten dut 0-3 haurreskola batean dena lehenengo haurtzaroaren, ez, hori normalena dela ama egotea askoz presenteago, eta egia esan, nik lan egiten duan haurreskolan aita asko etortzen dira, bere semalamen bila, hori asko, igual ere dago kokatu auzo batean, atxantrean dago kokatua, auzo konkretu batean ere, eta ereduko eta euskarazko zera bat, osea, ere, pues profilak hor daude, esan nahi dut, ez da gizartearen gehiengoa. Osea, ez du errepresentatzen gizartearen gehiengoa. Karo, ni hor inguru horretan mugitzen naiz. Eta alde horretatik, pues, inguru horretan bai, kanpoan ez luego ez. Osea, ni bizi naiz gizarte batean, eta gizartean, zuek esan duzun moduan, 95 hor dago. Osea, eta alde horretatik, bai, pues berezia izan daiteke momentuz, oraindik horrela gaude. Eta ez da gehiegi, zentzurretan igual bai uste dudala ez dela gehiegi aurreratu, ez? Beste esparru batzuetan bezala. Baina, bueno, bai daudela gizartean esparru batzuk bai aurreratu dutela. Eta olako gauzak normaltasunez bizi direla. Eta hau kuriosidadea, baina zauzu, aurraren bila akaso edo eramatera bai, baina nahi ez, adibide konkretuak lanean diote, aurr bat gaixotzen bada eta telefono dei hori ez, dela gurasotasunaren terroretako bat de aurra botaka dago, sukarra boka, eta Pues bitu, eske... Kaso horietan nor da gertzen pues dena. Bitu, gaur, eske orain justo, deitu nik bat, eta aita etorri da. Eta biali bar izan diot, ziurtagiri bat esanez, etorri bar izan dela alabanen bila, ordutan eta hartuelako baimena ateratzeko, eta kasu horretan aita zen. Osea, justo gaurko kasu bat. Beste batzutan ama da, egia zen, hor ditugu bi telefonoak, eta ditzen dugu, haiek esaten diguten telefonora, esan nahi dute, esaten diegu jarri lehenengo eta bigarrena. No, esan hori ditu lehenengo eta nori bigarren. Eta batzutan da ama eta batzutan da aita. Osa horrez dago, igual gehiagotan izango da ama, osa, ez dut estadistika egin, baina bai daudela aitak lehenengo postuan. Eta gaur adibidez ditu dugu eta ditu duguna eta torri dena izan da aita. Bale, eta gara igual asko hori ez, murrizketa eta eszentzian, igual kasu zehatzoien inguruan, baina bueno, zuk ere azkenean zure ezaugarrietako bat ere da, bale, murrizketa hartu zula, baina benetan, aipatzen zenolako ez, implikazio bat eta presentzia bat ten apostu egiten zenolako zure aitatasun eredu hortatik. Zesan eta agian, gai ez, bueno, murrizketa bat hartzea, baina inkluso erakargarria izan daiteke a priori, bai gizon edo emakume bat entzat, edo etxean egoterena, baina gero beste gauza da, benetan gero murrizketa horrekin edo zer egiten duzun, eta benetan zerren kargo egiten zaren. Zure eredua da, zuk bilatu izan duzun implikazio maila ere ohikoa dela uste duzu? Edo hori ja ez berdina da? Ez, oza, argi dago ez dela ohikoa. Nizela ez nintzen hemen egongo. Etxekita. Baina, pues ez dakit zer esan. Oza, ohikoa. Oza, implikazioa eta egotea... Igual errexago lertu, baina bai, zan dituzu referenteak ze, batzutan ez, ezagutzen ez dugunean zerbait bidea irekitare oso zaila da, ez? Eta nolako egitea izan nahi dut, eta agian argizan ditun printzipio batzuk ez, baina gero, pues, erreferentea bali maituzu, egin horrekola egin zuenean, nola gustatu zen zure eredua, zan dituzu horrelako referenteak? Nia nahi adibidez, nia nahiak dituz hiru alaba, eta nia nahiak hartu da ordura oso handia. Igual lehenengo urtetan, pues, edoskitzea dela eta ez dakiz zer, egon da ama, baina beste urte guztietan, ja dituzte, pues, 12 eta 8, eta nire implikazio totala izan du, etxean. Bera da, nietzat hor, ama hor dago ez luego eta badu pisu oso espezifikoa, baina nire naia bai
kriston ardura hartu du, eta normaltasun oso, ez da hitz egiten horretaz, normaltasun batean hartu da. Bai, adibidez izan detekne referentetako. Eta zuraita implika, bueno, ja. Oso. Bai, Ja, plaza sortu zaitan, bai. Pues nire aita ere, bai, nire aita, eta nik uste ere, hortik gato zela, ez? Nire kasuan hiruan nahi arreba gara, helduena arreba, eta gero ertaina nire nahi eta nire txikiena. Eta nire aitak egiten zuen lan etxetik kanpo, nire amak egiten zuen lan etxean, baina nire aitak ardura hartu du, garaikoa zan nahi dut. Garaikoa izateko asko hartzen zuen, baina honengo ikusita gutxi, baina bere garaikoa izateko bai zen, eta pertsona bat da, nire aita pertsona sentibera, bezarkak ematen ditugu, musuak ematen ditugu, garaikoa izateko eta zetorren lekutik etorrita, bazen ezen gizon eredu tipikoa, ez? Pertsona bat maitekorra, lastana gustoko dituena, bezarkak ematen ditugu beti etxetik, etxa iristean eta joaterakoan, eta gero, etxeko gauzak egiten zituen, aspiradora beti nahitak pasatzen zuen, olako gauzak egiten zituen naiz eta eredua oraindik oso desorekatua izan, zenen nire amatxean zegoen lanean, eta nire eta kanpoan, eta nire amak egiten zuen beti bazkaria, eta, olako gauzak, ez? Baina, eredua ezen izan 185ko eredu hori, izan zen, beste eredu bat ez, desde, guri iritsi zaiguna, desde luego, ondoriak hauek dira, esan nahi dut, nik argi daukat ere etxean jaso dugunaren ondoria ere badela. Nire anaia edo ni eta nire arrebak izan dugun amatasuna aitatasuna, ez? Eta zorionekoak zuek, horrelako referente da dibideak eukitzagatik, ez? Eta aitatasunetik ja, zure bizipen pertsonetik zeinetan da zuretzat igual zaiena edo eziera ereduan, ez? Edo horre berdintasun hori sustatzeak orduan, ezakit neska lamutia izan berdin ez zitukote zenuen ideia zenun, ez? Ezakit hor, zeinetan da zure ardura edo preokupazio, edo da? Pues preokupazioa ziren nik lo egitea eta hori ezen gertatu, hainbat urte, eta hori oso gaizki eraman nuen, eta gero aurrari dagokionean, luego ez dugula oinelako, pertsona bat da, aur bat da, maite dugun aur bat eta zaiatzen ari gara, pertsona osatu, empoderatu eta alde horretatik bere autoestima zaintzen dela niretzat oinarria, pertsona guztiongan eta gehienera egiten diguna bizitzan, eta hortan gaude, berdin dio, jaio modu batean edo bestean, edo esan nahi dut hori argi genuen, eta horretan ez dugunelako uste dut antzekoa izan dela, izango zela, modu batean jaio bestean, ez? Orduan hor nik uste ez dugula ezberdintasunik egin, gure etxean, bizitzu dugu, alik eta pertsona osatuena izateko, zoriontzua bere puntuan, eta aurre egiteko etorri altzaizkion gauzei, eta izateko indarra, izateko ezetz, zenbait gauzei, edo baina berdina nik uste gure kasuan berdina ingo genuke, mutia jaiota edo, beste modu batean, eh? Hor badago liburu bat, gaztelera, guain ez duk goratuko egile, ez? Baina egin zuen educar en el feminismo, eta hurrengoa izan da educar a los chicos en el feminismo, ez? Eta bada nik adibiz mutilak, horrela dirazten dute ere bai, ditut, eta momentu batean ni bai jaso izan dut, ez? Karrak ez duzu gara. Ez direla neskak, komentarioa. Beldurra, etxera iristerakoan, ez dakitzen hortikan, ez? Perspektiba horretikan. Eta, ostran, en plan, alde batetik, bai sentitzen dut, gaur egun, oraindikan, ardura, ez beraiek egiteko ezer. Ez dakit nola esan, ez? Eta bere privilegioen kontzientzia edukitzeko pixka bat. Eta zaila da, ez? Zeren, neri gertatu zait, gu saiatu gara ez zitzen oso, eta beraiek ez ulertzea, hasi dire feminismo kontzeptuak azaltzen eta horrela eskolan, eta
baina ezberdintasunak daude, ez daude hor. Eta, ostra, bai, baina etxarete konturat ez, eta orain pixka bat gehiagon. Baina bai, iristen da momentu bat, non, ostra, igual, egin behar dugu. Osa, zen azkenean, gu bai, gaude gure burbuietan, eta, ostra, zenka, osa, bai ez, eskola publikoan, eta ni behintzat hiri handi batean, erdaldundako hirian, irun bezalako hiri batean, eta etortzen diren jarrera mezu eta gauza batzuekin da. Ostras, ez, kaina gehiago sartu behar duzten, beste oso handia da. Ez, jasotzen ditugun, input horiek, luego, ez badugu ezer egiten gizarteren gehiengoarena izango da. Eta horretan hor dago oraindik gehiengoa hitz egiten ari garen hori, ez? Eta bai dagoela nire moruan, justo guk dugu kuadrilla bat eskolakoa, justo familiena, eta dira lau neska eta mutil bat. Eta bai kezka hori dago, ez? Eta askotan igual zenbat jarrerekin oso zorrotza izaten ari da, ez? Hau ez da egiten, igual gehiegi, zan nahi dut. Zenen momentu, desde luego nahin arte, 6 urte arte, haien arteko harremanak oso parekideak izan dira, ez dute planteatzen, jartzi dituzte gogonak, galtzak, esan nahi dut. Eta haien arteko zerak harremanak dira, nahiko, desde luego... Ez dutela oso modu evidentean rolbanak eta ez, eta gero neskek duten, oso ongi jarrita daude, ez dira zapaltzen usten, ez. Ordan askotan ere, nik amari esaten dela zeizin, hauek nahiko indartsuak dira, utzi eta utzi haiek ere guazen ikustea nola kudeatzen dituzten gauzak zen, desde luego ez daude dira pertsonak eta ari dira haien artean harremantzen eta igual borrokaren bat izan dezakete edo zerbait, baina gai dira momentuz modu batean horrela ongi kudeatzeko. Pero hortik aurrera, ez luego beste kontzientzia batzuk sortzen direnean, bai, ez luego ez bauzu lantzen, ez? Bai, klaro, zen azkenan inposatutako gizartean dagoena, izateko, orduan, landu beharreko gauza batzuk daude, eta ninguna lantzen dira. Lantzen dira, orduan, bueno. Eta ni pixkat itzuli eta aipatu duzun lehenengo ez fasea igual gogorra egin zitzaizun hori lehenengo urte horiek lo gutxi egiterena. Miren hor dago pixka bat, horregan orduan bai. Ez, baian. Pixkat intuitzen delako, ez, aipatzen duzunatik bai aita bezala, baina baita lanagatik edo, evoluzio bat positibo eruntzez, gizonen aldetik, egon daitekela. Hortan, ez dakit zure iritzia zein den, zera gina duen ere, adibidez, jaio eta osteko 16 baimena, ez, gizonena ere ekiparatu izanarena, ez ze hor, niri ez dela, orain dela inbeste urte, baina iritu zait, ikaragarria, ez, orain dela urte gutxi batzuk arte, aitaek 2 egun, ez, zituztela eta astegura tokatzen bazen, astegura zen, eta hortik, eta klaro, horrek ja sortzen duen precedentea, ez, hau da, ja sistemikoki ulertzen da aitaren funtzioa zela behar, ez? Eta bigarren egunean ja lan remuneratura itzuli daitekela, ja ulertzen ematen zuen, zaintzalan guzti horiek amak asumintu hartzitula, bai ala bai, ez? Eta nik ulertzen dut, orain aukera bat eskaintzen duela gizonei, ez? Implikazio hori bilatzeko, eta, sortzen duela ere bai, aurrera begirako beste, zaintza ardura banaketa bat ematea. Hor gero dago, eztabaida edo polemika handia, aste horiek transferibleak, ez? Ez dakit horzuk ze ikuspegi duzun, zure iritzia zein nire kasuan izan zen hilabete bat genuen, eta oso murritza gelitu zen, nire bikote beti izan du, desagertu zinen, desagertu, nintzen desagertu, gati nintzen lanera, eta gueltatzen nintzen, baina beran entzatzen, bakarrik nago munduan, berak sentitu zuen horrela, nintzatu oso mingarria zen ere bai, zen hori ere kudeatzea, zen lanetik gati nintzen etxera, eta dut lan bat neko ona, eta ateratzen zen, arratsaldeko 4 ateratzen nintzen, baina bera entzatzen oso luzea. Eta lehenengo hilabetea bakarrik izatea, ere oso gogorra egin zitzaion, bakarrik hilabete hori egotea. Orduan, nik orduak ditut, nik beti pentsatu dut, familia bakoitzak ere kudeatu barko lukela, ez? Eta familia bakoitza mundu bat da. Baina bestetik, hor kudeaketa horretan,
pues nik ez dakit segun zer den oberen. Osea, behartzea gizonei, hartzea 4 hilabete bai ala bai, eta orduan modu batean, pues ja, zuk esan duzuna, ez, iruditegi horretan, pues ja, joaten da aldatzen, ez, pues ez dela bakarrik amanen ardura, eta hor, bai egon mazarela, edo familia bakoitzaren autonomia errespetatzea, puntu batean, ez? Eske baldintzak dira oso ezberdinak familia bat guztietan, orduan hor nik duak ditu zer den hoberena, ez dakit ez nuke jakingo. Osa, gure kasuan nahi ez dugula, kriston sorteatzen dugu, bilan, non kobratzen dugun berdin. Non parekoa garen gauza guzteta oso errezak zitzaigun. Osa, dut, hor askea ginen esateko A edo B, eta baina hori ez da ohikoena. Orduan, pues batzutan edo segun nolakoa den aurra, batzutan igual gertaitek ere familia batean esatea, jo, bitu amak behar du lan egin bai ala bai lehenengo hilabetetik eta gelditzea, transferitzea dena aitari. Bueno, eta superboteren galderaz, ze superbotere gustatuko gelitzaizuke eukitzea? Gaitasuna izango bazenu. Jo, ez dakit. Oso zaila da, superboterea. Ez dakit zer esan. Zaila da, superboterea, superardura. Superardura, superbotera. Ez dakit. Ez dut inoiz amestu horrekin. Superbotere, a ber, tipikoa da ez ikusiaren, ez ikustea, eta zuk ikustea. Bai, leku batean agertzea horrela, ez aldatu alizatea lekuz. Bai, hori bai, teletransportea, ez dakit. Bai, hori bai izan dela nire betiko zera. Hori interesgarria da. Bai, teletransportearena bai. Gurasoa izaten, ere bai. Bai. Eskertzen da, Eskertuko zen, bai. Venga, teletransportea. Venga, horrekin gelditzen gara. Bai, hasta bai, egia da. Zu pentsa, euriari duenean karroarekin ez dakite, apatean. Teletransportea bai. Bai, ez haude igual nezaken don, eta bakizu duzula ordu erdi bat, eta goia deskiziatua. Orduan egitea horrela eta iristea etxera zure... Bai, eta aparkalekuak ere gurasoentzat, aurra negarrez ari denean. Teletransportea izan da, ez duzu behar. Ez duzu behar kotxerik. Bai, ez, baina horra supernegarrez ez duzule aparkalekurik lotzen, hori da prioritate bat, ez? Matzaiola teletransporteari, ezakit, ikertu dute gehiago, eta... Finantziazio gehiago. Diru publiko pixkat, horretarak. Bai, nik uste. Eta azken galdera, gustatzen zaigu aldarrikapenen batekin amaitzea, ezakit, zure ikuspegitik, bizipenetik, bai, gainera, aipatu duzu familia guneena, baina ez dakit bestelako gairik edo... Pues bitu, bai, justatzo formakuntza batean egon nintzen, eta aldarrikapena da jende guztiari, aur guztiei, inguruan dituzunei eta kontaktu duzun oie guztiei, ikusiarena, sentituarena eta maitatuarena sentiarazi. Hori da. Agutxi. Bai, eta gorde egunatu nez, eta hori horrek... norbait ikusia sentitzen denean maitatua, pues osasuntsua izateko bidean egongo ginateke. Bai. Ondo, amaitzeko, Mari, oparituko dizugu marabila. Ze polita, eskerrik asko. Lo egiteko, eske hau da nik behar dudana. Hori da behar duzuna. Lo egiteko, azkenean hori da, ez? Askotan ere, superheroiaren egiten gabiltza, ez? Baza bat beste, ez? Ere atxeden hartzeko, egiten dizuezu zuloak eta sinisten dugu papera, alabarekin jolasteko nahi duzunerako. Txuperremeren maskara. Bai. Rufaitzez teletransportearen... Ami eskergari. Bi eskergari, gozamena. Vale.